Bideo honetan Kiba programari buruz arituko gara. Kiba programa eskola jazarpenari aurre egiteko sortutako programa bat da, Finlandiako Turku Unibertsitateak sortu zuen, eta hau ezarrita dagoen ikastetxeetan jazarpen kasuak jaitsi egiten direla ikusi da, eta horregatik da 18 herrialdeetako ikastetxeetara zabaldu da programa. Zurriola ikastola 2021-2022 ikasturtean jarri genuen martxan, beraz esan dezakegu orduanik Zurriola ikastola Kiba ikastola bat da. Programa honen helburuak hauek dira, nagusiena eta garrantzitsuena jazarpen kasuak murriztea izateke. Baina gerta daiteke kasu batzuk agertzea eta beste helburuak izango lirateke jazarpen kasu hauek berehala etetea eta jazarpena sortzen dituen ondorio kaltegarri horiek alde neurrian opatzea. Zailena halakoetan jazarpena zer den eta zer ez den bereiztea izaten da. Eta zer da jazarpena? Jazarpena izateko portaera mingarri bat egon behar du, tratu humiliagarri bat eta jarrera horrek 3 baldintza bete behar ditu. Batetik, nahita egina izan behar du, beraz, intentzionalitate bat eduki behar du. Bestetik, behin eta berriz egiten den jarrera bat izan behar da, pertsona berdinarekiko jarrera errepikatu hori. Eta azkenik, botere desorika bat egongo da jazarlearen edo jazarleen eta pertsona jazartuaren artean. Eta zer ez da jazarpena? Ikasleen artean, une zehatz batean ematen den eztabaida bat, liskar bat, borroka bat, horiek gertatzen dira, eta ikastolatik ohiko moduan esku hartzen dugu, baina ez dira jazarpena eta beraz Kiba taldeak ez ditu bere gain hartzen. Gainera, garrantzitsua da jazarpena zer den eta zer ez den bereizteaz gain, kontuan hartzea badirela jazartuaz eta jazarleaz gain ere parte hartzen duten gehiago. Beti egoten dira lekukoak, ikaskide talde bat jazarpena ematen denean inguruan dabilena, eta normalean 2 jarrera hartu dituzte. Batzuk lagundu egiten diote jazarleari, barrezka, animatuz, eta beste asko ez dute jazarpen hori onartzen, baina ez ikusiaren egiten dute edo isilik gelditzen dira. Eta Kiba programak hor jarri nahi du arreta handia. Eta zer egiten dugu Kiban? Kiban, ikasturtea osoan zehar LH1 mailatik BBH 2. mailara, bizikidetza lantzeko ariketak eta dinamikak egiten ditugu ikasle guztiekin. Horrekin batera, biktimarekiko enpatia lantzen dugu eta taldeak betetzen duen rola erakutsi. Bestetik, detekzio lana egiten da horretarako ikasturteko momentu desberdinetan galdetegiak pasako ditugu. Eta azkenik, jazarpenaren zantzua eduki ezkero, Kiba taldeak esku hartzen du. Eta saiatzen da modu hezitzaile batetan jazarlearekin konpromisoa lortzen eta horren jarraipena egiten. Hori egiten ari da bitartean, lan egiten du zuzenean hezitzaileekin eta inplikatutako ikasleen kasuekin, beti ere diskrezio handiz. Eta familiek zer egin ditzakezue? Batetik, kasuren baten berri baldin badaukazue, tutoreari jakinarazi. Beste familiekin jardun gabe. Ikastolan Kiba taldearen esku utzi. Kiba taldeak esku hartuko du. Eta etxetik zer egin, zuen seme-alabekin egin dezakezuela, ikastolako web orrian duzuten Kiba gida ikus dezakezu.